txiki txikia ikusten naiz kalean, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Maria eta Dianarekin batu gara familiguneari buruz hitz egiteko. Karrikaluze Euskara Elkarteak familigune antolatu baitu euskaraz, euskal gurasoekin, beraien aurrekin aisialdia eta jolas librea konpartitu eta beraien kezkak argitzeko asmoz. Baina, beraiek kontatuko digute hobeto zer den familigunea. Esaguzue lehenik eta beinia zer den. Kontzeptu oso zabala da, baina agian zentratuko gara hemen egin dugunarekin, 0-3 urte bitarteko aurren familiei gonbidatutako proposamena bat izan da, eta etorri dira aurrak beraien gurasoekin. Orduan probestu dugu aurreskola eta egin dugu proposamen bat material saiatu gara material naturalak eta plastiko gutxi zutenak eta nolabaiteko erakargarriak direnak aurrak jolastu dezaten eta hor familiek normalean ez duten paper bat hartu bartzuten eta nolabait ere arau batzu zeuden eta modu horretan bete dute ez eta geldirik egon bat ziren behatu bartzuten aurren jolasa. Eta protagonista aurra denez, interakzioak alik eta gutxienak izan behar ziren. Eta hor proposamenaren saioaren erdia hortan datza, eta bestea saiatu gara tertulia bat egiten gurasoekin, eta ja hor bereizten ziren, eta guk ere bereizten ginen. Alde batetara joaten ginen guk eta hitz egiten genuen saioaren nondik norakoak edo agian zalantza bat edo zerbait harritu baldin batzaile ere horren inguruan solastu gara edo igual etxetik zekartzaten zerbaiten inguruan. Eta beste aldean Maria gelditu izan da aurrekin. Zeintzuk izan dira gehien gustatu zaizkien materialak aurrei edo egonda baten bat bereziki gustatu zaiena edo zer azpimarratuko zenukete horri dagokionean? Area behin jarri genuen eta beste saio batzuetan hemendik kanpo egin ditugunean area oso rekargarria da. Bai lasaitzeko, bai jolas batean zentratzeko, bai bakoitzak egiten dituen sartu eta atera trasbaseak lantzeko, orokorrean adin guztiei begira, 0-3 edo 0-6 esango nuke, oso erakargarria suertatzen da area. Bai, eta materiala saiatu gara lehen komentatu duen bezala Dianak materiala ez estereotipatua izaten eta naturala, aldik eta gehien naturala izatean. Bai, egurrezkoa, metala edo egon dira egunak ere papera sartu dugula, sopa beste saio batean, azkenekoan, eta hortan datza, azkenean aurrei ere beraien imaginazioa libre usteko eta beraiek sortu edo eraiki edo egin nahi dutena posibilitate eta aukera hori izaten. Garapen sensomotorean daude momentu honetan, orduan kalean edo dendetan edo komertziotan aurkitzen diren jostailuak badute beste helburu bat. Eta komertziala da edo neurri batetan ahalik eta naturako gauzak, material nobleak dira aberasgarrienak. Ez daudelako eginak helburu batekin, orduan norbanakoak ematen dio nahi duen erabilera. Eta hori beharrezkoa da sormenerako eta gainera hori adintarte honetan bai arearekin edo soparekin edo egia da material gehiena Mariak ekarri duela bere aurreskolatik eta egurrezko gauzak, metalesko gauzak, platera, kontziak, gero ere hemen eskolatik hartu izan ditugu ere bai egurrezkoak eta batez ere badutelako ere iruki bat motrizitaterako eta hori orduan batzutan komplikatzen gara gehiegi eta asuntoa da gu saiatzen gara modu estetiko batetan jartzen, beti ere pentsatuta beraien mugimendurako, beraien desira pizteko eta modu
pentsatu batetan gauzak jartzen, baino gerora erabilera irekia da. Eta guk aurrik gabe, guk ere hor sartuko bagina, pues, disfrutatuko genuke kriston pila arearekin, soparekin, gauzak, platerekin, ez dakite nola baitere, ez ditugu aurrak mugatzen, edo limitatzen. Eta gaurko tertulian ere hori azpimarratu den gauza bat. Inoiz ez dugu horrelak, gure seme alabek ez dute aukerarik izan horrelako espazio batetan jolasteko. Eta berez oso gertuko materiala da, eta agian ez daigu okurritzen modu horretan, uler dezaket etxe batetan, eta igual zailagoa izatea, baino egia da kalea ere ez dagoela egina adintarte honetako aurrak behar dituzten beharrei erantzuteko. Saioak pasatzen ziren heinean ikusi moldatu izan dugula materiala ere bai. Azkenean taldeaz genuen ezagutzen, lehenengo saioan etorri zirenean aurrak behatu genuen pixko bat ze gustoko, zer zuten erakargarria edo zerrez, eta joan gara beraien beharretara ere moldatzen, ez? Beraz, aurren jolas librea eta gurasoen kezkak argitzeko espazioa izan da. Ez da kurtso osokoa izan, zenbat iraundu familigune honek? 6 saio egin ditugu modu ofizialean, baina bat gehitu diogu. Gehitu diogu bat, batez ere gure beharra zelako. Bizi izan ditugun egoerak eta saioa guztien artean komentatzeko, ez? Azkenean bereiztuta egon gara 6 saioetan, eta azken honekin posible izan dugu biok batera aman komunean gauza guztiak jarri. Baita zirkuloa itxi, ez nola zeren agian gauza berdinaren inguruan solastu arren ikuspuntu ezberdinetatik. Adibidez, niri kostatu zait aurren izena gehiago ikastea eta Mariari gurasoena, ez? Adibidez argia. Aipatu duzu, ez? 0-3 tarteko entzako familigunea izan dela. Suposatzen dut adintarteen arabera oso gatazka edo nahi edo aurrak desberdinak izango direla eta gurasoen keskak ere desberdinak izango direla. Zeintzuk izan dira adintarte hontan aurrek eskertu dutena zer izan da, gurasoek ze kezkarekin etorri dira? Aipatu iguzu pixkat horren inguruan. Nik begira, orain bertan burura tortzen zait gehien ateratzen edo beti atera izan den gaia liskarrak, ez? Aurren arteko liskarrak eta helduak, aitatxo bai amatxo edo kalean daudenean, egoera parkean edo beste egoera batean nola jokatu eta nola bizitzen dituzten. Azken finean liskarrak erlazioengatik sortzen zaizkigu eta egunerokotasunean erlazioak ditugu, eta hori izan da, nik uste dut gai garrantzitsu bat, liskarrak eta erlazioak. Gero gurasoek egin dituzten planteamenduetan, antzekoak dira ere. Azkenean, zaitasun berdinak edo antzekoak ditugu, ez? Eta adintarte honetan eta egia da, gatazkak direla bat oso rekurrentea, batez ere, orain bat, 2 urte tarte horretan, eta batzutan, lako espazioek posible bat egiten dute gauza bat ikustaraztea, ez? Gure etxean modu intimoan ditugun zaitasun horiek agian uste dugula guri bakarrik gertatzen zaiegunak edo ateratzerakoan eta horrelako espazio batetan konpartitzerakoan ohartzen zara, ez direla gauza raroak, baizik eta bizitzaren parte direla. Eta bestaletik ere, nik uste dut, gai desberdinak atera direla, eta gurasoek ere gustora eta eroso ikusi ditut, azkenean amankomunean jartzen dituzten kezkak eta beraiei bakarrik ezaielako gertatzen, ez? Azkenean pertsona gehiago zure ondoan horregotea entzuten eta bai niri ere pasatzen zait, eta nola egin dezakegu ideia desberdinak ateratzen dira, ez? Nik uste dut gustora ikusi ditut gainera tertuliak. Bazuten ordutegi bat eta inoiz ez genuen bukatzen edo berandu ikasi egunero, eta horrek niretzat oso susmo, esanguratsu bada, azkenean gustora gaude denak eta inoiz ez dugu bukatu nahi, ez? Agian,
bueno, ez behar hori urte osoan zer egongo da, esan dut hau ez da bukatzen, ez? Guraso garen ontzat, ez? Aurra hor dago eta hor egongo da. Jarraipenik izango du familigune honek? Guk adintarte honetan edo talde honekin 6 saio egin ditugu eta bukatu da. Eta gero Atarrabiako bestaketa gero egingo dugu beste 6 saioko programa bat eta adierazi bezala bere kabuz mugitzen ez diren aurre eta beraien familiekin. Bi kontzeptu klabe eta horiekin autonomia duzue familiak aurrera egiteko eta autonomia aurrengan pentsatzen baldin badugu eta ez dependentzian gauza bera familiak autonomoak zarete dudarik gabe beti horrelako espazioak laguntzen dutela, baina bueno, zuek kapasak zarete oso goi egiten dutelako. Eta Euskal, ez dakit, nik lehen ere komentatu dudan bezala, azkenean beti galderak eta kezkak ditugu, bai 3 urteko aurrekin edo 18 urte dutenean, ez? Orduan hor gaude, inoiz ez dira gaiak bukatzen eta, a ber. Bi begi ikusteko, bi belarri entzuteko, haunditzen, hasi naiz haunditzen txikia izanik, asko maite zaitut nik. Ahoa gozatzeko, sudurra usaintzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen txikia izanik, asko maite zaitut nik. Eskuak ukitzeko, bioinak ibiltzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen txikia izanik, asko maite zaitut nik. Burua pentsatzeko, bihotza maitatzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen